Milaka kilometrora, sentitu ginen gustora, egindako lan guztiagatik, mila esker diaspora. Kalentadakin, nahi badezu zer den jakin, atorronako esperientzira etorri zaitez gurekin. Euskal Etxeko orduak eta hango torduak ezin ditugu burutik kendu bizitako momentuak. Bi urte pasatu dira eta atzera begira, oroitzapenak ez dakizunak kontatzekoak badira. Bidaiatzea amestuz, Argentina ezagutuz, esperientzia azezina, euskal kultura zabalduz. Sanizazio eguna, ezagutuko dozuna, etxerik etxe jan eta eran, amaierarik ez duna. Zain daukazu ato